Mikel Usondizaga, Eulen Amenabar taldeko kirol zuzendaria, urteak egin dituzue ja dagoeneko afizionatu tropelean, baina aurten badirudi danak zuei begira daudela, eta zalantzarik gabe referente zaretela Euskal Tropelean, ziakaso bipek eta zatikak egin batera. Nola aurre egiten diozu denboraldiari? Bueno, aurtero bezala saiatzea pausotxoak ematen urtez urte. Aurten pixkat egutegia zabaltzeko aukera hori hartu dugu. Zuk esan dezu bezala, ez dakiten Euskal Herri mailan erreferente gan edo ez. Baina urtero bezala gauzak alditugun ondo nahin eta temporada txukun bat ateatzea egun. Dagoeneko profesionalen artean lehiatzen ari zarete, egutegia zabaldu eta mailan ditu. Bai, hori da, temporada hasi deu, Challenge Mallorcan 3 egun ingenitun eta gero La Pioneran beste lasterketa bat profesional mailan. Aurten, guain aztegea gaur Euskalduneko torneoko aurreneko lasterketakin hemen, eta hori, semos jutean, espero de urtean zehar, gero profesionalakin lasterketa gehiago egitea. Nahotan maite dago, baina maitez aparte talde txukuna eta duina dakazu, zein begiratu behar diogu? Bueno, nik uste orokorrian aurten hobekuntza handiena blokia generikoki dela, ez? Nik uste fitxaketa politakin ditugula aurtengo denboraldirako, espero blokiak bere hortan ondo funtzionatuko gula, eta azkenean gure indarra nik uste ez daola bakarkako lanian, bezik eta bloke bezala alde honen den aitia. Maite, denboraldia hastear dugu, zuek dagoeneko profesionalen artean hasita dakazue, baina gaur hasten da Euskaldun txapelketa, eta aurten badirudi referente nagusia edo danak begira egon bar diren txernuaria zu zarela. Aurten ja askatasun gutxi izango duzu, baina taldearekin eta helburu pertsonalekin seguro aurrera egiteko asmoarekin. Nola planteatzen duzu denboraldia? Bai, egia esan talde oso onak hau aurten, 10 txirrindulari osatuta gaude eta 10 txirrindulariak oso onak dira eta gogoakin gaude temporada aurrera emateko eta lehen urteko helburu berdinak berdintzeko edota hobetzeko. Bai, torneo Euskaldunian da bai Kopa Espainian. Zemuz ibilitzara orain arte profesionaletan? Hasiera ez da izan oso polita, baina esperientzia oso polita izan da Mallorcan 3 egun karrerak itia eta horrez gain Pionera Reis Valentzian itia beste karrera bat eta oso gustoa egindako lanakin, ekipoa orokorrian oso ondo egon da eta maila hori mantentzea. Horrengo helburua bada profesionaletari igarotzea? Bai, printzipioz bai, baina aber nola jutean lesioak ere ezin dira prebenitu eta aber nola jutean eta entrenatzen bintzat aigea asko eta entrenamentu oso onak arteten eta aber lasterketa hauek bintzat Euskaldun torneua eta Espainiako kopa ondo ateatzean eta sentsazio onakin gelditu eta aber temporada bukaerako zerbait polita ateatzean. Euskal egutegian zer helburu dauzkazu? Lehen urtean, lehen urtean Euskaldun torneoko mailo eta lidergoa lortu genuen eta nerekin bintzat ez balin bada beste taldekide batekin berdintzia izango zan emaitza hori eta torneo Euskalduneko galdetu jazu, no? Bai hori, bintzat maila hona ematia eta ikustia Eulen taldia bintzat hoen dela 2 urte hasi zala eta que estamos dejando huella. Aroa, denboraldi berria hastear gaude, baina zuek dagoeneko Eulenen dagoeneko hasita duzue, profesionaletan aritu zarete, eta orain, afizionatu mailako denboraldi hasieran, danak nolabait zuen taldera begira daude, zuk esperientzia handia ez zula, nola ikusten duzu hortengo denboraldia? Nik uste dut egia da karrerak diesela juvenien karrera batzuk, orduen, kilometraje aldetik oso ezberdina da uzi karrerak 120 edo 60 kilometro Euskal Herriko torneoan guretzat adibidez. Baina, horrekin gure karta jolastuko doguz, beti dana emongo dugu eta aldoguna ingo dugu. Zer helburu planteatu dituzue denboraldian zer? Momentuz ikusi, jendea ze jende berria da, jendea zelan dauen, gu badakigu ondo gauzera, orduen, apur bat ikusi aurkako haue bai ake juegan eta joan ikusten. Eta personalmente, beti txernuari borrokolari izan zea, iesaldietan sartzekoa, supongo hildo berdina jarrituko dezula? Bai, ni nire filosofia argi dakot, badaki zerako korredoian hazen eta nire identidadea klaru dekot, así que ni momentuz nire linean jarrituko dut eta horregaz aurrera. Garaipenak ere beti borrokatu beharko dira alere, iesaldiak, baina garaipenak ere. Bai, nik uste dut aurten forma hobia badeko dela aurreko urtean konparauta eta igual ambizio gehiagokin hartzen dugu denboraldi hau. Sortean. Eskerrik asko.